Bueno, Sara, ikusten duzu kafetxu hartzen bizot? Beitu, zuk hartzen duzu normalean kafea, Sara? Bai. Bai, hartzen? Bai. Eta nola hartzen duzu? Esniakin... Ba, oain deskafeina hartzet. Bai, Bai, oain bai. Oso urduri jartzen dut zaitxu kafiak? Ez, baino, 4 hilabeteko metxiki badaket eta titia emate jot orduan ezin dut bueno, lo gutxi egiten duzu eta kafeina hartu ezkero orduan gutxiago. Esneakin nahi duzu, ala? Bai, esne pixka batekin, bai. Esna purtxo bat, hor baukazu bai azukrea. Azukreare bai botatzen nik. Esneakin. Zuk botatzen dizu azukrea? Nik bai, nik esnea, azukrea eta danak. Baina ni normalean soria izatzen etortzen danakin. Esnea botatzen motzen, bai, espadotza botaten, ba nik ere. Oso ona egiten dute, hemen kafea. Eskerrik asko. Bueno, Sara, kafeari buruz gabiz, zuk normalean zerbait grabatzera zoazenean edo, kafea behar duzuz pabiatzeko ero oso urduri jartzen zaitzu eta nahiago duzu lasaigarri bat edo, zeo. Ba, nik goizetan bai behar dut kafea normalean, goizetan kafeat pizteko, espabilatzeko pixkat, baina geregia da, emanaldi bat alin badauket edo, aurretik saiatzen naizela kafeinerik ez hartzen. Lasaigarriak igual? Lasaigarririk ez dut behar lasaigarririk, baina kafeina edo espabilatzen, urduri jartzeko arriskua dagoen ez zerrez. Orduan kastinetan eta zerrezanik ez? Ez, kaferik ez. Kafe bat hartzeko adibidez, noa sartuko zendukezuk kafe bat? Horren beste jende, Bat bakarra. Hartuko nuke oso gustora kafe bat munduan zehar bidaiatu duen pertsona batekin. Eta galdera pilo bat egingo nizkioke. Adibidez. Willy Fogg batekin egingo zenuk, ez? Hori da. Nun egon zara, zer ikusi duzu, nolakoa da jendea, zer jaten dute, nola jazten dira, nolakoa da bereien bizitza. Zu bidaizalia zara? Oso. Bai, asko bidaiatu duzu? Bueno, nahi baino gutxiago, baino zer bai. Baina nahi baino gutxiago. Adibidez, Uharte batera, orain hartu. Uharte batera joan ezkero, nor eramango zenuke Uharte batera? Norbait bakarra eraman beharko da zen. Beira, baina jo nintzen Uharte batera, Kuba izeneko Uharte batera, Aitziber Garmendiakin. Eta errepikatuko nuke. Aitziberrekin neu behizungo nintzateke Uharte batera. Oso guztora. Eta adibidez, norekin etzenuke kafe bat hartuko eta gutxiago jun Uharte batera, klaro. Bueno, Uharte batera jende askorekin nintzateke joango, baina nik uste dut kafe bat edo zeinekin hartuko nukela. Naiz eta ez gustau pertsona hori kafe bat, gehiago ez, baina kafe bat, ez dakit, Trump, ez zait bat ere gustatzen gizon hori edo Bolsonaro, lakon bat. Baina lare hartuko nuke kafe bat, eta... Igual isilik, kafe hartuta... Galderak ingo nizkion baita. Bai. Nahi galderak itea gustatzen zait. Zuri orduan nire lekuan egotea gustatuko litzaizuke. Ondo. Eta galdera bat eitxekotan orain niri adibidez? Zer galdetuko zenidake? Galderak egitea gustatzen bazaizu? Lekeition bizi ez bazina, nun biziko zinateke? Ni lekeition bizi ez banintz, ziurrenik arrasaten, lehenan bizi nintzen. Bai, arrasaten? Bai, baina egia da itxasoa oso gertu behar dut. Eta lekitxo da. Lekitxon ez pasan, bai, nik uste arrasaten. Bueno, Sara, jarraituko dugu. Aldatuko dut, apur bat. Zuko goratzen duzu zure lehen estena grabatu zenuena nun izan zen, zeinekin? Lehen estena? Egin zenuen lehenengoa. Lehena, Goenkalen izan zen, 20 urtekin hasi nintzen Goenkalen. Lehena, ez dut gogoratzen dut lehen da bizitako bat, izan zela orduan Erik Probanzazan ere mutilaren egiten zuna, eta nik orduan dituen 20 urte, eta Erikek 15 edo 16, eta adin hortan asko nabaritzen da alde hori. Eta genduke musu bat eman beharra. Lehen musua, zure lehen musua gogoratzen duzu. Zer izan du, eta momentu hori nolakoa da, ez? Nervio. Baina, 15 urte gazteago, 15 urte zituen. Nik 20 urte, baina berari lotxa gehiago ematen zion, eta niri ere hor telebistan, eta Orion zan, orduan Orion grabatzen genduen kale, eta kostatu zitzaigun pilo bat, barregura sartzen zitzaigulako, baina behin eta berriro, eta alako batean etorri zan Kontxu Odriozola, zana, maja hor, Kontxo hundia. Bueno, mesedez, ni etxea junbarra auket, eta hor gizton garbuak egin, como venga. Eta orduan ja grabatu bendun, eta bueno, ondo. Eta musu morreotxo bat edo musua. Izango zan hor pikito luzetxo bat, eta jazta. Grabatzia errez ez da izango ere. Bueno, ni jautu nahiz, oza, beste inda gero. Ez gehieda, asko zen tokatu zain. Nahi ez dit lotxa berezirik ematen, eta puro berezirik ematen ez, hola, sexu ez denak, aizkeren koreografia bat sortzen dezu, eta koreografia hori egitea. Lana da. Bai, eta oso adostua dago dana, eta bueno, ez da bereziki zaian iretzat. Momentu baten pentsa duzu, igual, ez dakite, ez dena gogorren bat, ero bizi izan duzun, edo gogoratzen duzu olako
oso zaila edo oso gogorra egin zaizun momenturen bat? Grabatzen esan zu? Grabatzen edo taula gainean, antzerki egiten, edo behar bada poskatza grabatzen. Bai, ez hola gogorra, hola esan hola como tipo traumatiko hola gogorra, ez. Egon dira lan batzuk gehiago kostatu zaizkidanak, baina ez, egia esan ez, nahiko... Ez dago beto. Ez daukatola horitzapen berezirik. Eta inoiz pentsatu duzu, behitu, nik ja ez naz dedikako honetara lanera, inoiz, nik uste dut hori ez duzu inoiz pentsatu? Inoiz ez. Ez dut nahi hau, ez txindel gehiago. Ez, inoiz ez. Zera, bokazioa benetakoa. Bai, nire lana asko gustatzen zait, eta, bueno, beti egin izan dut antzerkia eskolan, institutoan, Ortizeko antzerki taldean, eta profesionalki 20 urtekin hasi nintzen. Osea, que pentsa. 50 baditut, osea, urte batzu daramat, eta horta dedikatuta, bai, eta ez. Enuke aldatuko. Eta beste zerbait egingo bazenu, beste lanen bat, edo beste zerbaitetara dedikatu eskero, ezin duzu hau okera, zer egingo zenuke? Nik adibidez esaten nire amestutako programa izango zale egitea, adibidez, orain Leire Palacios egiten ari dana. Lehen esan duguna, ez? Bidaiatzearen, nire telebistako programa favoritoa dira beti Euskaldunak munduan, edo Callejeros Viajeros, edo hiek. Eta holako saio bat egitea asko gustatuko litzaidak. Badaki gero lana handia eskatzen dula eta zaila dela, baina bai. Bueno, baina lana goixo egiten danean, hobeto egiten da. Bueno, hemendik deia egin dezakezu, Egunen baten. Bueno, orain personalki ez da nire momentua proposena. Itxoin urte batzuk. Baina aurrerago, batzuk. Eta afiziorik badaukazuzuk, holan afizio bereziren bat? Afizio berezia? Bueno, oikoak, zinea jutea gustatzen zait asko, kirola etxe bereziki gustatzen, baina egiten dut, hola pixkan nire buruari behartuta. Eskuekin nahiko ona edo naiz, bueno... Eskulanak egiten. Bai, bitxigintza ikasi nuen bere garaian, eta... Bitxigintza, Bai, eta... Bitu zen gauza, Bai, eta... egiten dituen, hola, bisuteria moduko gauza asko... Eta bai, eskuekin lan egitea gustatzen zait. Sara, nik jarraituko nuke hemen denbora asko, baina ja esaten ari dira, Ana, moztu. Placer bat izan da. Berdi. Joango gara gure lekura? Eskerrik asko.